naz, behatzi urtekoaz eta 3. mailan nau. Ni Alarne naiz, 8 urtekoaz eta 3. mailan nau. Ni naiz eta bizina zornotzen eta 7 urtekotez. Ni Iraia naiz, Larrek Estelan ikasten dut eta 8 urte ditut. Ni Lander naiz eta 7 urte ditut eta Larrean ikasten dut. Ni Bane naiz eta 6 urte ditut eta Larrea ikastolan ikasten ari naiz. Zelaieta parkea. Zelako kolumpio asko, doalako jente asko eta dekolako lekua jolaseko futbolera. Igeriketa. Hor polideportiboan. Niri Zelaieta parkea dekolako ondoan ludoteka eta aldalako jolastu edozen lekutan. Niri zitzen da, anero dira jostailuak eta dana. Niri gustatzen gazta perretxikoen parkea eta Zelaieta zedeko gauza asko eta hori. Niri Zelaieta eta gauza batzuk gehiago. Niretzat Zelaieta. Niretzat eskolak. Niretzat landak eta dauzen lekua. Jaure Ibarria. Ze dauzateak, dau parke bat eta museo bezalako bat. Eta behan tabernagaz. Landak dauzen lekuak eta hori. Etxeak elastozko teiatuakin. Herria, bideak lurrezko bat, kotxe barik eta astodekin gurdietan eta hortu askorekin. Mobi barik zeudela, telebista barik, tableta barik eta eskolan gauza zailagoak egiten zuten. Etxe zaharrak, baserri asko eta landa asko, iturririk ez eta erreka eta gurdiak eta argizko lurra. Nik imaginatzen dut mobilarik eta kobertura barik, etxeak makillekin eta teiatua lastozkoa. Eta bebai lurra nahitzeko esan dauen modukoa, arriskoa. Etxeak harriez eginda eta teiatuak ostozko egindak eta bilarra alda izin lastoa eta egoten zirela azukak biltzen zituen fruituak eta barazkiak. Zeukin zenuten hortu handi bat hortzen, ondoan. Ni bebai uste dut berdina. Astoak eta behiak kantziak. Bai. Ez. Eta nola ikasten zuten? Eiten gauzak adibidez, aportu bai eta esaten dut horien amak. Hori dago txartoin eta holan ikasi. Ikasten zuten nahitzak esan dugu moduan eta bebai esploratzen gauzak. 1000 kotxe gehiagorekin
eskola 1000 bider handiagoak, eleiza bat gitxia, eta parke gehiagorekin. Etxea zaharrak, kotxa bebai zaharrak, eta eskola zaharrak. Den automatikoa. Kotxak automatikoak, telefonak automatikoak, den automatikoak. Lurrean bebai automatiko joateko, ibili gabe, eta makina arraroak. Gauza batzu, koazelak esplotatzeko kompresaralako gauza. Gauza hauak eta kobertura gehiago eta herri handi haua. Metalezkoa. Tona metalezkoa eta robotak dauzela. Bai, bi. Dekola jolas bat eta bestea bakarrik dekola jolasa. Eta nirekote bat nirea, beste bateko nirea amana, gero beste bateko audeluna, eta beste bat nire aitena deko bost ordenagailu etxean. Bai, nire lehen aukin nuen hiru, baina estropeatu zen. Nik ukina niteko Tesla ordenagailu, bat nire aitena, beste bat aitan eta beste amana eta nirea. Erabiltzot ordenagailuan interneta jolasteko jokuetara. Ni batzutan lan iteko. Erabiltzen dutez, erosi behar dugu zendan opariak ikusteko zenbat euro balio da bilen, jolasak, ikusteko bideoak eta holako gauzak. Dekona jolas bat batzutan jolasteko eta beste batzutan ikusteko beste gauza batzuk eta beste jolasteko bakarrik. Maketanik erabiltzen dugu lan eiteko eta aitaketanean jolasteko. Ni jolasteko eta ezer gehiago bakarrik jolasteko. Red moduko bat, alzarena deskargau jokuek eta ikusi gauzak eta formazioa aurkitzeko ere bai. Eta argazkiak ikusteko. Eta bideo graciosoak. Da lan leku bat sartzen zarela eta ikusi aldozu nahi dozuna. Eta erosi nahi dozuna. Aldozule hortik ikusi nahi dozune eta aldozule egin nahi dozune eta hori. Ez badakizu gauza bat bilatzen duzu eta aurkitzen duzu eta online ja jakiten duzu. Bebai jolasteko gauzak eta ikusteko bideoak eta jolasteko. Eta inprimitzeko gauzak.